Arratsaldeon denoi, eta eskerrik asko Elgoibarko Izarraren 50 urte hurrena dela eta prestatu dugun aurkezpen ekitaldi honetara etorri zaretenon guztioi. Martxoaren 15ean Elgoibarko Izarrak 50 urte beteko ditu. 50 urte Elgoibar euskaldunagoa izateko. Hori herriaren alegin bat izan da. 50 urte honetan bai proiektu guztiak eta baita ere ekintza guztiak Elgoibar euskaldunagoa izateko izan dira. Erderiak ez eitortzeko sortu genuen Elgoibarko Izarra 1973an. Plaza txikian, berritxeko bat topatzea ume bat euskara entzutea arroza zanean. Hendeak euskara mahatzara joateko ere ez zuela balio pentsatzen zuenean. Egoeraren aurrean zerbait egin nahi genuen. Bizi nahi bat edo halako zerbait, sentitzen genuen, eta hala ekin genion. Elkartea zertago sortu genuen ere esan gabe, legeak kontra zaurelako. Fabronza handirik gabe, diru eta balio handirik gabe, baina bagenuen arazo horiei guztiei aurrera egiteko behar dena, ilusioa, herriaren babesa. Guretzat ez zegoen arazorik, beti aurrera egiten genuen, trenak bezala, motorreko gere bai baino gehiago, baina garbi geneukan aurrera egin behar genuena. Herritarren babesa oso garrantzitsua izan zen bai, hori gabe ezingo genuen aurrera egin. Gure ustez, Elgoibarko Izarrarekin Elgoibartarron euskaltasuna esnatu zen. Lozorroan zegoen Elgoibartarron euskaldun izateko borondatea esnatu egin zen. 50 urte pasa ondoren, pozik eta harro gaude guk piztutako sua ez dela itzali ikusten dugulako. Pozik gaude guk zabaldutako bidean 50 urteko ibilbidea egin dugulako. Ez genuen asko pentsatzen guk sortutako elkarte txikiak 50 urte beteko zituenik. Munduari buelta emateko ilusioarekin ekin genion. Badakigu munduari ez diogula bueltarik eman, baina poliki-poliki izan bada ere, gure mundutxua eraiki dugu. Behar bada, guk nahi baino gutxiago lortu dugu. Ez gara oraindik guk nahi genuen tokia iritsi, baina guk uste genuena baino askoz bide emankorragoa eta luzeagoa egin dugu. Eskerrik asko bene-benetan, 50 urteotan bide lagun izan zareten guztioi. Hiru helburu nagusi dauzka 50. urte hurrena ospatzeko prestatu dugun programazioak. Lehenengo helburua Elgoibarko Izarrak 50 urteotan egin duen lana jaso eta zabaltzea da. Asko da elkarteak Elgoibar herri euskaldunagoa izateko egin duen lana, eta hori dana jaso eta laga nahi dugu, jaso eta zabaldu. Bigarren helburua egindako lana errekonozitzea eta goraipatzea da. Egindako lanaren atzean herritarrak daude, bazkideak. Eta denei gure eskerrona azaltzerik ez daukagunez, sortzaileei eta lehendakariei eskertuko diegu eurek egindako lana. Eta azkenik, hirugarren helburua 50. urte hurrena bera ospatzea da. Egindako eta lortutako ospatzeko moduan gaudelako. Bazkideekin eta elkartearen inguruan egon diren herritar eta elkarteekin ospatuko dugu Elgoibarko Izarrak herriari eman diona. Bazkide batek esate zigun moduan, Elgoibar diferentea litzake Elgoibarko Izarra izan ez balitz. Gaur egun Elgoibaren hain txertatuta dauden hainbat eta hainbat proiektu, elkarteak sortu, babestu eta eragindakoak dira. Ez dira lurretik sortu edo airetik jausitakoak. Horren hau, ospatu beharra daola uste dugu, beraz, hainbat ekintza antolatu dira eta egitaroan berri emango zuet. Lehenengo eta behin, gure asmoa elkartean sortzaileak eta elkartean lehendakaria komentzia izango da, baita bazkideei egindako lana errekonozitzea be. Eta honetarako merezizaban asteburu antolatu dugu martxoan 15 eta 16erako. Omenaldisa urte hurreneko ekitaldi nagusia izango da eta martxoan 15ean bertan herriko antzokian ingo da. Ondoren, danok, elkarrekin lagunartean Maldako parkian ipinitxeko karpara hurbilduko gara eta bertan musika, dantza eta jaiarekin jarraitzuko janda edanian. Gainera, asteburu horretan, Barrenepe urte hurrenari eskenitxako 12 orrialdeko deigarrisa argitaratuko da. Egitarauekin jarraitzuta apirila helduko da eta apirilerako 2 irtera antolatu dira. Bata 13an Sagardotegira eta 27an bestia Zuberoako Osase herrira maskaradia ikustera aritz dantza taldekoekin batera.
Ekainan batian, mintzeguna ospatuko da Elgoibarren. Mintzeguna Euskal Elkartien topaguniak antolatzen dago urtero herriren batian, da urten geurian ingo da. Eta egun hau izaten da, tertuliak eta antzeko programetan dagilen jentian inguruko jaixa. Makinatxo bat jente etorriko dela uste dugu, eta Kalejira, Baskari eta Romerisa eta olakoak denekia. Udia helduko da, eta uda hostian atzerabe urrian ekingotze ospakizuneri, alde batetik bostian Elgoibartar euskaltzale guztiok plazara ditzuko ditugu, bertan gure herrisa euskaldunagoa izan den konpromiso hartzera, kolektiboa naiz pertsonala, eta beste alde batetik Euskara edo Eskara, lau urtetik ona antolatzen den ekimena dakau, hau behingo da, udalari aurten berezisa izan den proposamena ingotzau, ondiok ez dago ezer lotuta, baina uste lortuko gula. Beti helburua euskalduntasunean eraitxia. Eta urtia amaitzen daola, egitaragoa amaitxu doiaz, eta abendurako bi ekimen lagaduz. Alde batetik liburuan aurkezpena. Hau da, 50 urtean Elgoibarko izarra izan dana indianak eta barrak jaso da batuko dituan liburu aurkeztuko da, eta azkenik, 27an abenduan Egurrditako bertso jaialdisa ukitu berezisakin. Urte hurrenari ekintzauekin agur esangotzau, nahiko genduke antolatutako gauza guztiak herritar eta bazkideen gustuko izatea, gure aldetik animau nahi ditugu Elgoibartar guztiak parte hartzen antolatutako ekintzetan, uste dugulako hone 50 urtiok merezi izan dabela, Elgoibarko izarrak merezi dabela, eta antolatutako ekintzetan parte hartzeape mereziko dabela. Eta bukatzeko, amaitzeko, eskerrak eman naizkigu alde batetik, programa guzti hau antolatzen egon diren pertsona mordueri, laguntzaileak, bazkide militanteak, langileak eta bar. Eta gero badaude atal berezi batzuk, esparru berezi batzuk aipatu behar ditugunak. Alde batetik, udaletxea. Udaletxeak programa guzti honetan, urteko programa guzti honetan diru berezi bat eman digu, bestaldetik beraien baliabideak erabiltzeko ere baimena eman digu eta laguntza handia eskaini digu. Eta dano bat taldeak, gure liburua, 50 urte hurreneko liburua argitaratzeko ere diru laguntza desentea eman digu. Nahi dute, Elgoibarri sorion berezi bat ematea, ze azkenean Elgoibarrek 50 urte hauetan kontatu du Elgoibarko izarrarekin. Orduan, sorionak eta oin bai mesede txalo berezi bat Elgoibarko izarrantzako eta Elgoibarrantzako.